Gaur hemen Iruñako merkatu honetan eta Euskal Herriko eta Nafarroako beste hainbat txokoetan ere Euskal Herria Bilduk egindako ongizate hitzarmenaren zabalpen masibo bat egiten ari gara. Ariketa kolektibo masibo bat Euskal Herria Bilduk egoera sozial eta ekonomikoari erantzuteko egin duen proposamen hau jendarteratzeko. Gizon eta emakume asko gaude Euskal Herriko eta Nafarroako eta Iruñeko txoko ezberdinetan, merkatuetan, kaleetan, maila eta modu ezberdinetako aktibitate publikoetan proposamen hau zabaltzen eta honekin aurreko astean Bilboko kaleetan gure buruari jarri genion erronkari erantzutera gatoz. Eta erronka horretan proposatzen genuena zen milaka Euskal Herritarrei, milaka Nafar Herritarrei gure proposamen sozial eta ekonomiko hau nolabait eskuz-esku eta zuzenean heleraztea. Gure ustez, momentu hau, une hau ez da erresignaziorako momentua, ez da etxipenerako momentua. Gure ustez, momentu honetan beharrezkoa da politika jendeari begiratuz egitea, jendearen egoera sozial eta ekonomikoari erantzunez egitea, eta horretan dihardugu erakundeetan, baina baita ere horrelako ekimenen bidez kalean eta eskuz-esku herritarrekin batera ere. Proposamen honen bidez guk eragin nahi dugu politika publikoen norabidean eta horretan ari gara. Proposamen honen bidez 10 neurri planteatzen ditugu 5 aberastasunaren banaketarako eta beste 5 zerbitzu publikoen indartzerako eta zerbitzu komunitarioen indartzerako eta zentzu horretan eztabaida aurrekontuen eztabaidan eragiten ari gara, eragin dugu Nafarroako aurrekontuen akordioan eta eragiten ari gara ere estatu mailan lortzen ari diren akordio ezberdinetan. Zertan, zerbitzu publikoak erdigunean jartzen, zaintza sistemaren beharrak erdigunean jartzen eta gure ustez azkeneko egunotan ere publiko egin den Espainiako gobernuarekin egindako akordioaren bidez ere Nafarroarentzako onak diren akordioak lortzen. Eta zentzu horretan gaur berresten duguna da gure konpromisoa jendearekin, gure konpromisoa jendearen beharrak asetuko dituen politikak egitearekin eta gure konpromisoa berrez ere hori dena jendearen eskutik eta jendearekin batera egiteko, ez? Guretzako aldaketa handiak etorriko baldin badira zalantzarik gabe zentzu horretan izango direlako.